Bilintz Donostian jaio zen mila zortzieun eta hogeita maikagarren urtean. Bilintzek bere bizitzan zoritzar asko nozitu zuen. Gaztetan eroriko txar baten gatik aurpegia okertuta gelditu zitzaion. Alere zoritzarrak zoritzar lagunkoi, maitekor, baketsu eta umoretsu ageri zaigu. Bigarren gerrate karlistan Donostiar liberalekin joan zen. Mila sortzieun eta irurogeita amaseiko urtarrilaren hogeian, Karlistek Donostia inguruan bota zituzten granadetako batek bi hankak txikitu zizkion. Oraindik bi hilabete iraun zuen oean oinazez. Madrilen Euskal Forua kentzeko agindua izenpetu zuten biaramunean hil zen, mila sortzieun eta irurogeita amaseiko ustailaren hogeita bian. Bilintz ogibidez eskulangilea zen eta ez zuen kultura handiren jabe izateko arrazoirik. Erabiltzen duen euskara ez da landua, baizik Donostiako kalean garai hartan mintzatzen zena. Herrikoia baina bizia eta naturala gertatzen da. Bilintzen estiloan lau zutabe nagusi azpimarra daitezke. Bilintxek goi mailako izpiritua dauka. Minek eta sentimenduek herriko ikerietarako joera kendu diote. Berezko dotoretasuna dauka. Dotoretasun horrek ukituak dauzka bai bere hitz egiteko modua, bai bere idazteko modua. Bilintxek maitatzen dituen neskak, deskribapen fin ederrak direla medio, dama bilakatzen dira. Bere jatorri zuen patxada finean, bidea pasatzen du pauso harinean. Lurrik ez du zapaltzen txoriak enean, zutik joan golitzak euraren gainean. Ez du ezagutzen keinu zakarrik, ez esaldi koipetsurik emakumezkoaren zat. Gizonezko sutsua izateari utzi gabe, amodiozko hizkuntza urrezko galbaetik iragazten du. Ditu bile urrezkoak albaino luzeak. Alakorik apaintzen ez du horraziak, frankotan inbidia eman dita haren trentza tartetik jostatzen pasatzeak. Bilintxek ideia atzematen du, txiki-txiki egiten du, eta doi-doi komenizaion lekura egokitzen du. Ez gehiagizko hitzik, ez alferrikako irudirik, ez haundinaikeriarik, ez hitz korapilorik. Adierazpenak biluzik, hitz bakoitzak esan nahi zehatza izan dezan. Horra hor, kale garbitzailearen zaldi ierrari eginiko bertsoak. Hitz bakoitza pintzelka da erabaki da. Munduan ez litzak ez aldirik aurkitu, duen igorrekaina penna sofritu iotzi gogorrena lezak ekupitu. Ez du zahartze txarra gaixoak atxitu. Pausoa nagitu, ezin da mugitu. Zaldi horrek ditu zazpi izpiritu. Bestela bizirik ezin gelditu. Bilintxen poesiak ez du alako esfortzu berezirik eskatzen esan nahiaz bere ala jabetzeko. Dotorea da irudiak agertzerakoan, baina aldi berean gardena da oso. Dena hitz zehatz eta nabarmenez adierazten duelako. Bilintz etzen zorioneko izan. Itxura aula zuen, osasuna eskasa, eta aurpegiz itxusia zen. Horrek guztiak askotan samintasunaren putzura eramaten zuen. Benetan dara mazkit, eguna eta gaua poz bat sentitu gabe, hau suerte bilaua. Gosaritzat taloa eta bakaiaoa. Bazkaritan katilu bat salda eta sei baba. Amalau jango eta bi sardina afaldu. Batek eluke hobe sartzea soldadu. indalezio bizkarrondok agertzen duen sentimendua oso da handia. Bilintz gai da keinu atzemateko. Dela begien mugimendu utxal bat, dela eskuz eginiko agurtze singlea, dela ukitu txiki bat. Bilintzek ez du drama psikologikorik behar, ez eroi hausartik bere poemak jantzteko bere poesia eguneroko tasunean garatzen da. Triste bizi naiz, eta hilko banintzo be. Badaukat bihotzean zenbait atxekabe. Dama bat maitatzen dut baina, haren jabe sekule izateko esperantzari gabe. Itz bitan esan da, poesiaren ahunditasuna bere eta besteen sufrimenduekiko sentiberatasunean oinarritzen da. Bilintz izan zen Euskal Erromantizismoaren autore liberal bakarra. Euskal literaturako ahotsik benetan erromantikoena dio mitxelenak.